Kaixo, ongi etorri Olympic Newseko bigarren saiora. Zer proba egin genuen aurrekotan? Jo, ez agortzen. Bai jokuak. Egia, ez? Katamotza, fitxa bilatzeana. Kristo tableta zehola. Urrian, hankutxi, batzuk bai, besatzuk. Eta... Gero hipopotamo. Hipopotamoren proba. Klasiko bat. Aurrera irudiak! Mus. Han. Mus. Hor dago. Hor dago? Hor dago zeatik. Hor dago? Hor daude? Maijokuak, latxunben, gaur, aprilak 17, 2026, nun Hernaniko Gazte Olimpiadetan, hortxe ikusiko gea. Zemuz, Maili! Ondo, eta zu? Ondo ere, aspaldiko. Ja, aurreko larunbateko horrexaka ondo. Bueno, bai, jazta pasatzaiz, Claro, bai. Baino gau? Ui, zema jende, zer dago? Ostirala! Egia, proba dago. Bai, olimpiadak. Laguarrenan. Maijokuak? Bai! Guazen! Hemen gaude, Olimpiadetako laugarren proban. Antolatzaileak dazkau hemen. Goazen galdetzea ber, zer muzik uste duten proba? Kaixo, Olympic Newsentzat. Antolatzaileak zate, ose, arpegi ama behar da gaur. Zer muzik uste zuen? Orain artekoa? Baina artekoa, egia esan, partai batzuko oso azkar aurkitza dituzte liceko probak, ze guk hainbat proben ditu gaztian zehar, eta... Osea, esperezu nutela baina hobeto. Bai, espero genuen baina azkarre babil jendia. Bai, Ze jende hona dakaun Hernanin, Bai. Benetako lintzeak. Hoixe. Bai. Ta, kostatu zaizue proba antolatzea? Pare bat buelta eman behar izan zaizkio hasieran pentsatzen talde asko hartu orte parte, baritatak mardu, hori guztiakin. Eta pare bat saiakera desberdin nintegut, azkenen pare bat. Burua usteak, pixkat. Pentsatzen baino... Protokolariok bazeate behintzat, goitibera jantzita etorri zate denak. Bai, beste gauzak ezak izkid, baina jantzita bai. Uniformea berzan gorko. Oso ondo, emozioa mate jo, oso politia. Eskerrik asko. Zuei. Hemen gaude, mistoka listokin, protokoloan, kamisetakin, ia galtza jarritu, ez dio demo aman, jarri behar zitun berez, Osea, protokolarias a muerte. Zemuz, zure lehenengo proba? Osea, lehenengoa laugarrena. Oso ondo, gunda genezkan 3 ordezkari itzelak, gaina galtza hauek jarritugu ere, eta suerte hona eman digute, ze bigarren indeu, orduan oain beste hain deu, baina hori. Osea, irabazle izateko aukerak? Bai, beti aukerak, igual. Bueno, irabazle ezakit, porque lehenengo ez zeuin, orduan ja igual ez. Bueno, baino, irabaztea zuazte. Bai, beti. Baino, lehiakortasun sanoa, pike sanoa, beti. Hori da, beti. Gu beti, bizikidetzaren alde. Bai. Bueno, hemen dakau Olympic Newseko maskota. Aker, zemuz gaurko proba? Ondo, esategu ondo. Efectivamente, oso ondo. Zemuz, laugarren proba? Ondo, bai, gustatu zaizu? Kaixo, Olympic Newsentzat, entrevistatxo bat. Jolastu zu hori itxoiten aizatea bainikan? Balea? Eta zemuz, urduri? Bai, jasa bai. Bai! Lasai, osea, ez da zer pasatzen, superronda ingo zuen. Bai. Espero zu irabaztea. Behar deu, bai. Zenbarren azoazte?
Ez dakit. Ez importa, porque ez... Osea, importante dago laste hasi Hori da. Puntuazioa, 0 gui, nada. Bai, hoxe. Ba, oso ondo pasa. Bale, bi esker. Famosoa zeate, zeintzu zeate? Astotxok. Astotxoak, Ze pasatzea astotxoekin, algun problema? Ninguno, Tu. Zemuz? Proba? Ondo. Osa, guain ningo zue, hipopotamoa? Bai. Eta urduri? Bai, pixkat. Pixka bakarrik. Bueno, bastante. Zuek irabaztea, no? Bai. Supongo. Bai. Que no se diga lo contrario. Zerbait gehitzeko? Zerbait nahi zu esan? Ez. Astotxoek deklarazio bat eman nahi dute? Ez ditugula trampa egiten. Hauetakoak seguro baietz. Karo. Dilo. Ez ditugula trampa egiten. Oida, garbi geratzea, Zuezate, go, Kylie, go! Gure favoritoak zate, Normal. Osea, etzeate hoa indikatea, baino... Ja, bueno. Zemuz, laugarren proba? Gaizki? Ondo. Azkenagoaz, osea, jazta, mesedez, utzira. Bueno, jo gaur buelta emango jozue, no? Bai, saiaka. Baina, bigarrenan gainbera indeu berriz. Baina, urrengo rondara pasagea, así que ondo. Bai, jazta. Remontatzeko aukera kaula uste. Bai, nik ere. Porque beti, go, Kylie! Go! Kaixo, barkatu, zertan aizate? Katamotza. Bale. Antolatzaia zate? Lanian nahi dia, Lanian nahi dia a muerte. Deklarazion bat? Sentadilla egitea nekatzen nahi naiz. Nekatzen nahi da. Ja bale esplotazioa. Ja bale. Bueno, Olympic Newsen afaltze. Itxaiten ezin da. Hau da momentu oberena. Zuei. Lehenengo filan, bokatakin. Nuzu betela? Palkuan. Bale. Osea, leku hau da ofiziala zuei. Nire gaurko parte hartzeko modua izan da, bokatak ekartzea. Eta ez da gutxi. Ez da gutxi. Indarra, bira ze pozia den dena ja. Grabatu, Power Rangers, Hombre, noiz ez zaudete hemen? En plan, jubilatuak, ondartzako lehenengo filan? Ni ontsa itxinez, bokatekin. Bale, zuek ze lekua gordezen. Ni bai, beti hemen. Zeran, preludioan bezala... Bai, igual. Olakoak dira, Power Rangers. Hemen gaude, txerri beltzeko bikidekin. Zemuz gaurko proba? Ondo. Bueno, Ondo juna? bai, sentatu behar. Bale. Zuek zer zoazte irabazteare bai, no? Bai, claro. Osea, a muerte, no? Hoi da. Osea, zuek lehiakortasun sanoa eta hola ez? Bueno... Saiatze beha, baino... Saiatze baino, batzuk ez dute uste. Ja, eske siniste dizuet, baten bat pikatu iteala, no? Bai. Hor daudenak ere, no? Generalean. Bai. Ez da erresa. Bale, ondo. Ta zue parte hartu zuen? Bai. Zertan? Hemen. Nintzen? Nik bola jasotzen. Bale. Karo. Hipopotamoana bastante txapuzatea zaigu, baino pasagea orduan, salbo. Bale, perfectas. Haude, atzoko hogiko representante importantenetako bat, gaur berriro bueltatzea la Olympic Newsea, eta galdera bat akau. Atzoko hogia. Galdera importante eta polemiko bat. Ze talde da trampatiena edo ikusi ez zolat batean joko baten, ups, este deke? Pizti nago. Argi eta garbi, nere olimpiadetako partaidetza urte guztietan, ez dut ikusi olako trampa saio bat. Lotxagarria. Apa, Gabon. Gaurkoan, haingoan hobeto esan da antolatzaiekin gaude, piztinago taldeko partaide batekin. Eta, gaurko aldera, zemuz da froga? Oraingoz, bastante ondo egia esan, denak parte hartzen nahi diago gaundikin eta pozik gaude. Iritsi zaigu rumore bat. Zurrumurru bat, ez dakigu egia den ala ere. Esan digute, kale trampatiena zeatela. Gu? Jode! Batez ere gaurko frogan. Epaileak gogorrin digute, Osea, ondia gure bolakateatzen goguakin gainean. Gui, iritsi zaiguna. Eta zuentzako... Igual pikaturen batek nahiko duke hori... Igual bai. Eta zuentzako zein da talde trampatiena? Ostras! Behondia pare bat talde bastante gogor zigortu dianak trampaiteagatik. Oin bertan ezin dizut esan zein dan, baina uste listok
Kalisto. Listo, Kalisto, hor pixka ondala trampan bat iten, eta, bueno, zigortu dugu, noski. Hau ez dugu grabatu, baina iritsi zaiguna ere izan da Moskor irratia trampatia izan dela. Oso trampatia. Orduan, oaingoaz baien gana itzaitea, aber zesate uten behaiek, aber egia, ala gezurra den esan digutena. Guazen! Kaixo, barkatu Olympic News. Aleuzekin itzei. Mesez. Garrantzitsua. Joder, macho. Hau ez zinezkoa da. Hola ezin da Olympic News. Bueno, beste partaide batzun diagoaz. Ze haue bi. Bueno, gaurkoan, fotografo, etako batekin gabe, gartzearekin. Bueno, zemuz doa arratxale gaua. Ondo, guai, ondo. Bueno, bate bat keja huin da, bate bat esatu tongo jokan dala. Hoi egira saiatzen aztertzen. Entzun dut. Hoi egira saiatzen aztertzen. Beti kejatza jende, baina, bueno. Bai. Eta, asoak ez dute jakingo. Argia. Argazkiak atatzeko txungo. Bai. A ber, asko jakin nahiko dute, ea zein zure lana, nola itezun dena. Hala, jende asko kuriosidade daukiko, nola lan itezu, zein da zure bakera. Lana, hartu kamara eta eroga bezala bueltak ibili, argazkiak atatzen aldeten nahi. Zero profesional, benetan. Baina gero kontenido daka gure taldeentzat. Claro, saiatzen da. Oso ona dia zure bideak, Olympic News bezala, bageo edizio antolaiteko lagungarria. Saiatzen nahi, gozabek orde bardia, gozabek argazkate bardia, epidekate bardia, zekeo galdu iteia eta, bueno, pena bada, oza, gorde bardia lako gauzak ekipo. Hoi da, oso ondo esana. Zein da zuentzat, talde txiarrena? Esarezuela, haue, ke pereza. Apatxeak igual. Apatxeak, zergatik? Bifaiz zergatik? Ba, zagit, gu baino pixka zarra guaia eta zagit. Zima mania diet, betidanik. Punto, Apuntatu, apatxe, arrapazankekin. Apatxeak dia berez, Apatxeak dia. Kontu apatxeak dia eta datu zutela behar izena bite jarri eta bla pixkat euskalduna bezala, baina berez indio... Rebranding entzuten. Hori. Zein da zuen gosari gustokoena? Apatxe taldeko partaide batekin gaude. Iritsi zaiguna izan da, arrapazankekoak, zuei bastante cancelados. Enez goatzen ondo zein dian, arrapazankekoak? Arrapazank, 2000, garen urtekoa. Nira naia, bale. Hankazko bat arrapazak lehaten ditut, bale. Zer dakazu esateko? Heit, irri zaizu beraien aldetik. Esan dutela, talde txarren azatela. Bueno, a ver, pixkanak hasi geha, baina nik uste gero eta hobeto goazela eta ezagit. Nik behaiek ezagin ondo zen, baina bueno, ezagit. Esperantza euki bar da, oaindikan olimpiadak luzeaia. Olako eta normalian inbidia kontu tartetik. Garrantzitsu inbidia. Bai, azkenian beti, a ver, gu behaiek bi urte zarragoak izan geha, ezagit, eredu bezala eduki gaituzte beti, eta bain, ezagit, gure gana iritsi nahi hori edo, eta orduan pixka zapaltzen saiatzen. Entzun arrapazank, entzun. Hoi izango da nik uste. Eta indigute galdera bat? Izan dela, ze gosalduko zenuke, zein da zure gosaririk gustukoena? Zuentzat. Gosaria? Bai, gosaria. Hoi galdetute. Gazea ez, tostada bat, guakamoleakin eta urri azpiko pixkatekin. Itxura hona. Oain gaurko lesionatuakin gaude, kaixo? Kaixo, gabon. Zemuz, nola indezu? Kontatu iguzu? Netorren eskitakin bidian eta tropezin dut momentu baten eta hoi, hemen hau. Ai ama. Ai ama. Eta jolastu inbartzen un frogontan? Ustez bai ez, baina ja zorionez ez, así que bintzat... Bueno, bintzat taldea urrut iritxea. Bai. Urrut iritxea hemen gaude eta espero dugu aurrea Cuartos de final. Irabaziko dugu. Aitor? Aitor, zerbait esatiko? Sai guzu. Kontatu guzu. Lotxatin da. Nola ikuste zue aurtengo olimpiaden rankinga? Nola ikuste zate zue? Rankinga, pixka eta abantaia uste, beste taldekoei
Eska, behiek ere jokatzeko, ez da? Oso polita hoi. Gorakada ingo dugu gero. Top lau geatuko geha, hoi seguro. Eta top bat. Grabatu. Top bat, berez, bai. Iesgarria, ez? Bueno, zuek... Zen ustez, ez da zate zuek gelditzen? Hoi da. Zein geldituko da? Power Rangers ez. Eta hortik aurrera, gu. Hate Power Rangersi. Ez. Pabo. Inondik inoa. Ondo ematea, baina ez. Ondo emategia baina ez. Bueno, eta beste galdera batola saltxosoa. Zein da zuentzako talde trampadiena? Toma ya! Wow! Bai, Bai. Zeba, esan. Deklarazio hauek oso gogorra ya. Bai. Zema garen azazte? Lehenengoak. Gaur egun lehenengo azazte? Zortzigarrenak, bai. Futuro. Baina trampatiak. Baina trampetan. Osea, trampetan. Mikrofonago da kasu behintzat. Ez dira hazi dugu, ondo egia. Oida. Ama, puntu bat gehiago! Misto kalistokoen bila, baino ez dia gertu. Zorterik ez dugu euki. Justu izan da esan digutela. Ez, igual trampa indute, bueno, igual ez, trampa indutela esan digute, deklarazioak eman izigute. Bueno, zigortu ez, baino atentzia ditu diete. Eta kasualidade izango da, honen ez ditugula ikusten, azkenak geldituko zian, eta jun india, ospa indute. Oia. Baina, bueno. Orduan, urrengo Olympic Newsen, abeste deklarazio mate izkigute, honen aurrean. Ikusiko deu, haber hon hartze duten trampak indituztela. Bueno, laugarren probako irazleak. Bai, lortu da azkenian. Bai. Zemuz junda proba? Oso ondo. Bai, hasieran kostau zaigu, pipo botamon hor, eukitu gure, haino geho, jarritu gauzak ondo, eta txak. Ondo. Hasieratik geho, bukaera, ulertu geha denen artean, eta oso ondo. Osea, buelta eman diozue. Hasieran kostatzaigu, baina gero... Eta Lindsay izan da gure fuertena. Tita. Oso ondo. Ondo. Osea, da, irabazte zuen lehenengo proba. Bizitzan, egia. Bizitzan. Momentu historikoa. Historiko, osea, gaur garin erringoa. Mezun bat, publikoai, Olympic News. Batez gure taldiai. Kiston lan hain deu, eta kiston pina egiten nahi geha. Eta hola zaitu. Igual bizikletantzat zuzin bardia bide gorpiako zen. Bai? Igual bai, probarako behintzat dut. Ez proba? Santa Barbarako, ginkana. Ginkana, egia da. Gogor. Oso gogorra, Parte hartu zenun? Bai. Zertan? Lehenengo, eguatzen zehazin barzan? Lehenengo pertsonak hartu barzun ura, hauakin, sare batetik pasa, azpitik, gero botella bat bete, pixka, zatitxo bat, eta gero, mozkor karrera, nik inola. Kasi lurrea eroi nintzen, baina. Aldapabera, bai. Eta oita geho? Oita geho bizikletena zan. Oida, releba mate zioten bizikletari. Iristezan bat gora, ez? Besteak gero goraino. Vale, eta gero zaku karrera. Zaku karrera, bi pertsonen artean. Bi pertsonen artean zaku erraldoi dietan. Oida. Gero punteria, ez? Globo batzuk pum entzolitu. Bai, eta gero ja, ermitara gora. Ermitara gora. Hiru pertsonak, igo bat zutela. Bat. Bueno, bat hartu bat. Oida. Eta gero, ikurriña hartu zuten. Oida. Vale. Eta listo. Polita. Polita, gogorra egon. Oso gogorra. Ondo antolatua. Ondo antolatua, zorionak, antolatzaileei. Moitxa pelketak ditu dela. Oraindik? Bai.
Betia. Eta irudiak? Eta irudiak. Kazetari bikainoki genuen bekaria bat. Zure antzazekan, de hecho. Ez duen ikusi? Bai, pues suertikan ibili izan. Naranja zantzita ere, butaneroz, baina... Bai, frutaneroz. Bai? Muy bueno. Oso. Aurre eta irudiak. Hernaniko Olimpiadatik, gaur, apiriak 25, 5. proba, ginkana, Santa Barbaran. Probatzearen alde, dena ezer pentsatu gabe, ikustezina da muga, pentsatzeko berandu da. Zer sentitzen den jakin nahian, sentimendua galtzen dira, norbera soili norbera sinisten duen, sustantzien uartean. Hementxe gaude, Santa Barbaran, eta biazenekin aurkitu gehan. Venga. Argitxo, kaixo! Kaixo! Zemuz? Ondo, bueno, alde unaiten. Bai, ze hozein dezu proban? Bizikleta, saiatu geha. Vale. Ta, euskeraz, entzun duzu jendea, euskeraz hitz egiten? Ostres, bai, igual da oza betu behar dana hemen, Zet ez entzun jende asko, la, euskeraz. Ez da lehenengo jotze dutena, baina, bueno, pixkanaka lortuko dugu. Hoi da. Venga, bazu hola gelditu, eta venga, aurrea, talan egin. Bai, euskera bultatzen. Apa. Mario Luigi! Luigi! Mario eta Luigi! Zemuz! Bueno, hemen ondo. Zemuz eta zaizue karrera? Karrera pixkat komerik, baina, bueno, indeu. Baina, bueno, hemen txezabete eta desfilea oso polita izan da. Bueno, a ver, zeo zertako bale egun. Bai, gogo faltik ez da. Ikusten da ez. Bueno, a ver, suerte dakaun eta aurrea. Animo. Zerrik asko. Zerrik asko. Etorrik ehala, hartaldia ez dakin unutzi den, eta guain, etxea? Galduta! Marrazoa, kaixo! Kaixo! Zemuz daude? Gaizki, galtze utxien, nahi zo ikusi. Bai, venga. Naiz egoki jantzita etorri, ekipangatik dena ematen bitu. Oso ondo marrazo. Bai. Baina bida, metxe zaude. Bai, iritxiria kostata, arnaz ez duka. Oso polita, igual, ura falta zaio ez da? Bai, ura, egia esan bai. Totzen nahi da, ja. Bai, ni ere, dutzen nahi nahi Ba, animo ura edatea. Bai. Edo, bueno. Edo, zerrezatxo bat ere ez. Oida. Kaixo! Kaixo! Mozkorra zabete? Ez, bueno, oandik ez da. Oandik ez? Ez. Ba, bida, hemen txezerreza kasu ez. Ba, eske gure izenan logoa da, orduan. Oida, pixa sinplatu da, baina gure izenan logoa da, orduan beti representatu behar dugu hau. Hau ezin da edan ez, ha? Ez. Baina, perzoi. Bete izenena da. Inorrena. Agur. Kaixo! Ondortzat izatuzte? Olako zeo, saiatu geha, baizu. Amonei gustatzen zaigu ondartza jutea pixkat. Morena jartzeko. Hoi, samarrizun krema bota, Bestela gero, arrugitas. Bai. Claro. Amontzarroak bestela gatu geha, ezin dugu ibili. Aztu zaigu zerran ibiltzea. Bastan nagoe dantzaka igotzen gora, Oso ondo indezue. Ba, venga, jarraitu eta bain deskantxatu, Baina etxea. Vale, eskerrik asko. Zer zeate? Barbitak egea. Barbitaken? Bai. Usten un pandera arroxa. Que va, sí, mira, barbineta. Barbineta, vale. Apa, zemuzturra. Arki! Bai, arki pasa, gorra, Gorra. Oso gogorra. Oso gogorra, baina ondo, ez da, Javi? Bai. Muy duro, pero oso. Oso ondo. Primeran. Apa, equipo. Aupa, equipo. El lechero. Es Leclerc. Dislexia. Vamos, perdón. Kaixo, Calamardo! Kaixo! Zemuz, beta lagunak! Ondo. Itxasotik atea zeate gaur, Santa Barbara etortzeko. Bai, gaur fondo bikinitik fondo Hernanira etorria. Oso ondo, torri baino ez jun! Torri ekipo! Ondo zaudete? Bai, oso ondo. Zergatik? Nekatua. Oso, bai. Zergatik? Lotxe pasadeu, tal. Baina ondo. Baina oso ondo, hemen ateatzen gazteria, bida hola. Oso ondo indezue, oso ondo. Bai, eskerrik asko. Bai. Oain berriro itxasora voltatuko zeate? Ba, espero de baiet. Depende. Zeba? Ja, konkistatze baitugu hemen gatze geha. Ba, igual itxasora voltatuko zeate, Zaki, bai. Beto.
Shakira? Shakira? Vale, kaixo, zemos ekipo. Ondo. Ekipo? Ekipo? Hemen, bati, irun. Oso ondo, neskak oso indezue. Ondo, bai. Oso ondo. Bai, egia esan da jendeak egin oso ondo, en plan, jendea gaitu zaigu, tal. Jendeak lagundu du? Bai, lagundu du, asko. Eskerrak bestela ez niateako. Bai, niko hainek arazaki zeintzuk izan gehan partizipatu den guzti, guki, baina, bueno, gutxinez. Haupa, ekipo guztiak, edo ia guztiak. Oida. Eta emakumeak. Oida, bai. Ez da? Bai, ze mistua ez da izan, baina, bueno, gutxinez. Ez lo que cuenta. Apa, jarripote. Kaixo, entrevista Olympic Newsako. Zemuz junda gaurko proba? Ondo, guztua, no? Pixka zikina gaina, ondo. Hasieran sailkapena esan dute bizikleta oso gogorra zala, ze iritziak azue? Errexegia. Bai, ez oso gogorra izan da, baina gutzako oso erre. Easy. Eta ze esperientzia lehenengo aldiz finalea sailkatzen? Nik aldapa horrik kristo nazkartu joa, baina oso ondo. Urte osoak gotu. Oso ondo, ondo ospatu gaur hirugarren postua. Kaixo, zuek gaur antolatzeiak izan zeate, zemuzko izan da antolatzea, gero parte hartzea? Bueno, antolatzea pixkat estresantea gaurko eguna, baina, dena uste baino beto atea da eta pozik gaude, orokorrean. Eta finala, gogorra ez, bigarren postua oso pelea uoze? Ondo. Piskat, lehenengo atea geha asmakizuna lehenengo asmatu du bai, eta gero eslakenekin ez du asmatu. Eslakein txarra aukeratu dugu. Antolatzaileak izan da, eta ez genek. Hor igual, pixka trampa asmakizunakin, o legalak izan zeate, o nola izan da? Oso azkarragea, eta lehenengoan suerte auki deu, lehenengoan asmakizunatea dela. Hor utziko deu, ez? Azkarra zeatela, hor utziko deu. Da ondorioa. Sondo, ondo ospatu gaur. Aupa, eskerrik asko. Bueno, zanpantzarra, gaurko probako irabazleak. Zemuz lehenengo irabazteko esperientzia? Ona, oso polita. Proba, gorra, erreixa, dena aurretik juntzeate, asko kosta zaizu irabaztea? Oso gorra. Boskan da, nik uste tondo indola, baina bigarren ja gorri izan da. Bizikleta esan dute oso gogorra, esperientzia zuatea zea? Ni ata naiz beste talde batekin laguntza bertzutelako, eta oso gogorra egia esan. Eta antolakuntza izi horbait esateko, dena ondo? Dena ondo, tio, dena ondo eta esaz, mi esker, eta haupa zanpantzarrak, tio. Aupa Olympic News, zuek baizaretela antolakuntza polita. Azken orduko bat. Norbaitek mezu badakazu entzako. Adi irudiei. Larumatean egindako ginkana probako antolakuntza taldearen izenean honako jakinarazpen hau egitea dagokit. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu parte hartzaile guztiei erakutsitako inplikazio eta jarrera orokorragatik. Hala ere, gure ardura da arauak betearaztea eta ekimenaren garbitasuna bermatzea. Zoritxarrez, bitalde deskalifikatuak izan dira, Anpa eta Neu Alantzan. Horrez gain, hirugarren talde bat ere ez da sailkatu, proba ez burutzeagatik. Anpa taldeari dagokionez, bizikletako tartean genero oreka nahitaezkoa zela behin eta berez adierazi bazen ere, bi gizonezkoek osatu zuten tarte hori. Gainera, baldintzak betetzeko aukera erreala zegoen, emakumezko parte hartzaileak eskuragarri baitzeuden. Bestalde, Neu Alantzan taldeak debekatuta zeuden kalak erabili zituen, arauak behin eta berriz argi adierazi arren. Egoera hauek direla eta antolakuntzak erabaki sendoak hartu behar izan ditu. Penaz adierazten dugu horrelako jarrerak ez datozela bat lehiaketaren izaera herrikoiarekin, eta arauak errespetatzea ezinbestekoa dela azpimarratu nahi dugu. Horren bestez, espero dugu hurrengo frogetan parte hartze arduratsuago eta arauekiko errespetu handiagoa bermatzea. Eta bueno, hilketa asko egon zian, Dexente. Bai, Gare bat grabatu genituen, ez da? Bai. Eta bueno, irudiak ikusi nahi baituzue, bakizue. Hementxe. Besterik gabe. Zuen hizkuntzan. Zuen etxean. Urrengo arte.